Ugarteko portutik ezin itxasontziz, baina... Bagoaz Bilbora! Amabian, denok Bilbora! Euskara irakasleok ere, urtarrilaren 12an Bilbora goaz. Urtarrilaren 12an denok Bilbora. Euskal Presoak, Euskal Herria. Los de la Rineta, el 12 a Bilbo. Bilbora! el 12 de enero, Arboleda a Bilbo. denok Bilbora. Barroteak barretarako. Gartzelako harriak zulatzeko. Urtarrilaren 12an denok Bilbora. Porque la cárcel para la mujer es una doble condena. Justiziagatik, Berdintasunagatik, urtarrilaren 12an denok Bilbora. Urtarrilaren 12an, Arratsaldeko 5:00 Bilbora! Herrira, Euskal Herrira, desazozarazira, herrira begira. Herrira, Euskal Herrira, desazozarazira, gure biztira. Herrira, Euskal Herrira, desazozarazira, herrira begira. Herrira, Euskal Herrira, desazozarazira, gure biztira. Herrira, herrira, hasi da sokatira. Herrira, herrira, bukatzeko tira, bira, bira. Herrira, herrira, urriaren 13an. Herrira, herrira, Baionan izaren gira. Euskal Herrira.